Egia da, bazarela, hemen izan dugun pertsona nagusiena, helduena, zure alabak behartu zaitu, ona etortzera. Zelan ikusten duzu momentu hontan euskal zinemi? Bueno, gero euskal zinea ditzen zaio nire ustez ez da nari. La infiltrada ez da euskal zinema nire ustetan. Wikipediaren arabera pintor jartzen du. Actor, pintor, escritor español jartzen du. Joder, hori matizatu behar da, Personaje gaiztoen segira bat zentzen. Eta geixen. Eta ni harritu ditu. Gaizto aurpegia badaukazu, Eskapa, Bai. Tipo ona, baina, rekto ipiniko da Recto, kontuz, broma utzi nire egin. Oixe, bai. Eta Total. 8 apellidos baskos adibidez, zer iritzen dukezu? Harriko dizkiogu Ramoni, hainbat egoera Bai. aldarrikatzeko. Kombinatzen ez duten galtzerdiak jartzea debekatzeko lege proiektua. Jarri ez gauzeiz, munduko ze gauzeiz zailena zenik, nik galtzerdiak zintzilikatzen ditut, ez da parea ebitatu iten. Zuen lagun arteko WhatsApp taldea badaukazu, Bai, kuadrillako WhatsApp taldea. Nola deitzen da, jakin daiteke? Ba, zizori, urteamen jote ginen, zizal biltzea. Kontuan hartzen dira gaur egun behar bada gehiago langileen baldintzak, emakumearen presentzia, inklusibidade mota bat. Dena ari da mejoratzen emakumeak gero eta, bueno, zorionez ari dira papel importante egiten, guendara urtuatzuk etzana gertatzen. Eta kameratzean ere bai, osea... Kameratzean ere bai, Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan zabez. Zeitxol, meitxoil, zer moduz. Zeitxol, meitxol, beste aste bat. Beste aste bat, hementxe munduko podcast arrakastatxuenean. Munduko podcast entzunenean, ongi etorri benetan zabiztarrok. Bai, Ze show dau? ja, ez dakit. Zelan zure astetxoa? Oso gaizki. Ze, pentsa, osea, egunero no altxasutik Donostira lanera, Bai? eta 5 lau egun ataskoa izan dut lanera bidean. Ikusi zure mejores amigosen. Heldu naiz berandu egunero, osea, kriston agotamiento emozionala, nekealdi emozionalarekin, osea, benetan ja, kotxean oiuka, en plan, osea, ezin nuen gehiago, osea, tipo, astelenean ataskoa, kristona, osea, nuen, bueno, superatuta, ja, heldu nintzen lanera, eta asteartean jekin nintzenean eta kotxera bidean, pentsatzen, imaginatzen duzu gaur ere bai ataskoa dagoela, Eta jaja, gero. eta bazegoen, beste istripu bat, asteazkena ja, esan nuen, Ezin osea, eizen. ezin dut gehiago. Osea, Ezin ya dut está. gehiago. Zer egiten duzu puto errepidean, benetan, osea, fundamentuz gidatu, ondo gidatzen baduzu, ez da zertan, ezer pasa behar, mesedez, ze ez dakit, ja, zer egin. Jo, aitzi bat, suerte eskazaukiko zuzen, iria ataskaik etxate tokau lan jebik denporan, Osea, denporan. Ez dakit. Ja, bai. Behin, hau duela aste batzuk pasa zen, justo nengoen dida saioko turnoan, osea, 6:30 orduetara dena delakoa. Ba, goizeko 6:00 egon nintzen goizeko 10 arte, 9:30 arte, errepidean blokeatuta, ataskatuta. Ni, Julen Telleria, Andre Aramburu, Antxon ere bai, osea, denak hor, heavy. Baina, bueno, sin más. Eta orduan aste hau Ai, ama. izan da horrek eragin dit apur bat, ze karo, heldu behar nintzen lanera, ez nukan denborarik lana egin alizateko fundamentuz garaiz, eta orduan izan da, hola, estres, baina bueno. Jesus, sin más. neska, ba, Bai. konsola hubi bazaitxu, nipekeston aste txarra ukiot, ze lanpetut egona, eta lanpetut egotiaz gain, agineko min itzela zegona, eta zineban ezerrein normalidadiaz, ze adibidez, Epaitegietako agina? bai, A baina ber. gauzia infezinen eukela, ondi etxate urten, Kendin goztia. Hortxe, ateratzen daukazu. Bueno, baina oso txarto, eta infektau iaten, eta helduzan momento bat, hainbeste infektau baten, ezin ebala guzarratu gola neuen. Zer? Ezin ebala guzarratu. Zu, benetan? Ba, kendu, tia, lehenbaile. Bueno, ba gauzi da, klaro, neuk esan, justo aste honetan bastante gauza eukitxoz, eta esan eman, jo, zinbiot, orduan antibiotikoaz na. Gaur amaitzot, gaur jau betona. Baina, ez bakarrik hori. Kasualidades, aste honetan pasau bate, ez dakitan antibiotikoan efektu da pilo bat medikamentu hartzen egon azela, entreke begi, xagin hori dana, pasau bate itzi, literal, egunero, ametzetan diot, egunero. Zer? Gauza oso randomak. Ez que dauket gauza bat zehazkir oso randoma, baina egunero asako ametz, da nire hau etxate pasau denporan. Osa, niretzako ez da normalena beti ametzetan eitzi. Ja, nik ere izan nuen denboraldi bat duela hilabete batzuk egunero, Bai, eske eta aitzi. akordatzen nintzela.
ni bertan momentu nakortana baina gero astu. Baina, ametzak tipo, adibidez, aurrekun, lagun bati kontau inotzen, eta hoxoitxik akortana, amestu neban. Ez dakit daudan oteko frikismo edo zer, baina terraza baten genguzela Donostin, markineko pertsona bat, ni, eta Laura Ote. Ja, zurea ez dago batere ondo. Eta egote ginela berbetan, euskeraz, klaro, oza, Laura be imaginetan eban euskeraz berbetan, bastaki gure gauzei buruz, gure atzalde normal bat, Donostin. Ni galdera bat daukat, neskak. Noiz dira San Sebastianak? Laster? Laster. Barba, laster. Bakizu San Sebastianetan bezein gogun, ez da. Laster dira San Sebastianak. Edo ja izan dira. Bueno, momentu aproposa... Laster. Vale, bakizu momentu aproposa da, komentatzeko iazko San Sebastianetan pasazena. Ez? Zelan kontago eta baitzi. Oso ona da, tio. A ver, haitzi. Osea, a ver. Vale, ez dugu kontatuko, vale? Intimidari puntu bat arte. Vale. Aprobetxauko guesateko, Durangoko azokan igendun modun, San Sebastianetan juergazu botako. A ver, posible dugun. ¿Cómo posible dugun? Claro, duguna. Porque igual daukagu beste zerbait. Es que yo que sé. Erreserbatzen da eguna. Claro, nahi bai, tia, baina edo zer pasa daiteke, jo que sé, lana edo dena delakoa. Baina erreserbatuko dugu eguna, Pues erreserbatzen joan barko gara ja. Bai. Eguna, erreserbatuko dugu eguna, eta Hotela bai, Donostin hotela. Bueno, a ver, hotela edo... ¿Quién se cree edo kuartotxo humil bat. Bai. Xume bat, lekutxe xume bat lo egiteko. Edo sartuko gara Ina Vitoriaren etxean eta listo. Bai. Bitititon etxin. En fin. Oiane dago agobiatuta, super agobiatuta, de hecho. Ja. Ze, kendu dute supermerkatu famatu batetik, supermerkatu hortako produktu famatu bat. Eta honena. Humusa, esango dugu. Agobiatuta zaude. Neskak, nik teori badauket. Eta pentsetot marketing planen badala. Ze, esplikan gotzu ez gaitxik. Gu hona zenterauga TikTok bat ikusi guleko. Ez? Bueno, vale. Atzo oian ejuzalako supermerkatu horta eta ikusi balako ez zeuela, baina gaur goxin bialduzkuzu TikTok bat. Hori esaten tipa batek. Konfirmando, vale. Seguru, genti konturetuko dala horraz, eta ingo dala horri buruz berba, eta esango dala, eta supermerkatu hortako humuse, eta esango da, eta errepikatuko da, seguru laster barriratako da bela beste modelo bat. Atera barko dute, porque kendu dute produktu izarra. Bai, baina eske ingo da horri buruz berba pilo bat, eta bi aste barru igual, atako dabe produktu bardine, pakaini aldatute. Izan daiteke. Eta esango dabe, bitxu zelako guaixe garen. Eta orduan jende guztia ja entzun du produktu hori omen dela oso ona, eta orduan esango dute, vale. Ez que bitxo ze paso zan bebai Hildakin, Hildakin eta duela urte batzuk jangli txokolatarekin akordatzen zarete. Akorretana? Baina, ke lokura hori, Bai. Ez que ja, benetan, ja influencerren batek umiuk eskero jangli izena ipintxeko modun, Ez zegoen jangli, osea, bukatu egiten zen. Bai. Eta aurrekoan joan nintzen erostera txokolatea brownie bat egiteko, eta ikusi nituen jangli guztiak, osea, en plan... Balda osoa jangliz beteta, en plan de, ja inorez akordatzen jangliaz. Baina eske kontua da, osea, produzitzeari utzi zioten aspaldi, eta produkzioa bueltatu zen, influencer batek esakatu zuelako. Nori izan zen? Ibai Llanos, Beldaños. Ez dakit. Ni akordanan Violeta zukela bek, estan afana jangli. Zerekin ez dauka afana Violetak, osea... Ja. Bueno. Zerik gabe, gurekin izango dugu gaur, Ramon Agirre. Besterik gabe. Bai, bueno, sin más. Egitura? Bai, venga, egitura. Egiturarekin jarraituko dugu. Beste gipuzkoar bat gurean, baina haze gipuzkoarra. Amaratik benetan zabizera zuzenean, gure zuzen, gure Patrizio. 1954 urtean jaio zen eta ona etorri diren artista guztien artean berak du guztietan esperientzia handiena, ibilbide luzeena. Ez gara bera zahar deitzen ari, bueno, da igual bai, baina gu bere ondoan umemoko batzuk gara, eta baten bat lotxatu behar bada, gu gara. Orea eta privilegioa berak aurre hemen izatea eta ongi etorria emango diogu gurekin dugu Ramon Agirre! Kaixo. Bueno, zarra ez, baino... Bueno, ez, baino... Ni atentzia mantzian, esan zenetan atorko nintzen da hori, ikusi nuze jende pasatzen abendik, eta pasan zarrena nire semea oala izan diteke.
Zerta, jugon ez niara, hemen gaude. Venga. Osea, zen duen animetan, Bai. Konbenzitzen hor egon ginen minutxu batzuk, telefonoz, baina, ondo. Bai. Bueno, esan izan naiz oso iztu nola, baina, saetuko naiz. Bazara, Bai, Jesus. Ramon. Egia da, bazarela, hemen izan dugun pertsona nagusiena, helduena, hori egia da. Eskarmentu handikoa. Eskarmentu handikoa, osea, hori egia da. Eta komentean egoga, ontxe kamaren atzin, idolo handixenetaiko bat bebai. Total. Ramon, berez gutzako pixkarraru da, niri personalki pixkarraru itxatea hainbeste lekotan ikusi zaitzutela aktore lanetan, doin derrepente amen. Beste urte ofizian, leko eskotatik pasatzea tokatu zaite. Ezki ikuste zaitzut eta nik ikustot, guazeneko zuzen ikustot haupa etxe besteko Patrizio. Zestrait, zan... Total. Eta parrita izu, eta zea parrezka, komedia asko indet eta... Bai, baina aldi berin pentseot, privilegio totala, ostra, plazerra gutxi. Zure alabak behartu zaitu, ona etortzera? Ez, berak ikusten du, bai, komentatu izan dugu, baina ez. Baina bakitu gustatuko zaiola nik uste hemen. Claro. Esango dugu, Ramon, zinemaldian elkartu ginela, ezakit akordatzen zaren, bai. Zehalako batean geunden, kamerino batean, eta etorri zinen, eta esan zenidan, Aitziber grabados, creo deitu zen, ni Aitziber grabados naiz. Eta esan zen, Aitziber grabados, edo, holako zerbait, ez daiz ondo akordatzen, eta, ez Aitziber grabados, asko gustatzen zaite egiten duzuna, ezakizzer, eta karo, ni flipatzen. Limboa ikusten nun, eta bai. Flipatzen zu, Ramon Agirre, jauna, nire gara etorri, eta hori esaten, niretzako da, hombre. Jesús, qué privilegio. Ai, Jesús, eskake jauko, da gainera ona. Total. Bueno, Ramon, hasiko agaldetzen zezu ikusi zaitxugu aktore lanetan, baina zaitxugu ezautzen, pertsonalki zelakusaren. Piskat, zelan zau esan garai hontan, edo zelan sentitze zaren, edo zelan topetaza? Oso ondo. Ni normalian oso ondo tenaiz. Ondo edo oso ondo. Eta bai, ondo. Lan desentekin guain, antzerkia egiten, nor naizen baneki, asut eta arte dramarekin. Gaur dugu ligin xuberuan. Bai, emanaldi bat. Eta ondo lan desente, polita, batzutan exigentea, gaztia dira, eta ni beraien esmartxan jartzeko, behar dut ondo loin, eta horako gozak. Baina bai, gustora, eta bai, ondo. Etxean ere ondo, eta lanean ere ondo, eta lagunez inguratua. Oso ondo, zora garri. Ramon, zupetianik nahi izezu aktori izen? Betidanik gustatu izan zait, txikitatik antzerki asko gustatu izan zait, bai. Baina ni oso lotxatian izan. Bai? Ala naiz, ikasi mejoratu, baina asko ez. Eta, eno pentsatzen ni horta dedikatuko nintzen, gaina gure inguruan etzegon inor, hola, ikenun aktorerik ezautzen, eta... ni hasi nintzen, arkitekturik ikasten nahi nintzen. Baina hori antzerkira zalia banitzan, eta gure amare oso zalia zan, eta ni eramaten nindun, oso txiken nitzala ikustea bere aitak etzun gustatzen, eta ni eramaten nindun, anaien artean, ni. Eta, bueno, gero karrera pixkaten aldi batzuk izan ditun, soldautza tarteko, eta hori hasi nintzen egiten antzerkiko ikastaro batzuk, ze polita. Hori, gustatzetik gero egitea, probatu nun, eta... Eta ez hortik urten. Osa, hasi zinen aktore biherretan, da ja bizitza oso bere sortan. Bai, berroi urtetik gora, bai, ontan, eta bai, oso gustoko lana. Arkitektura ikasten hasi zinen, Valladolideko unibertsitatean. Bai. Ze momentutan zoaz Fatxadolidera? Fatxadolidera, kuriosoaz, aurreko astean pasadirate liburu bat, han garai hartan medikuntza ikasten izan batek idatzitakoa, eta beste neska batek pasazia, bide irakurita, eta irakurtzen egon naiz, eta garai 71tik 78 tarte hortan kontatzen dituango asanbladak oso urteko zian, egunero asanblada, grebak, universitate itxita ontzan urte betez, izugarri eta euskaldun asko tartian oski, saltzan. Baina zer etxekara ba? Etzegolako hemen, arkitektura etzegon, hemen. Orain badago, baina gara hartan etzegon. Eta gure zehazan, distrito universitario, Valladolid zan gure hori lekua, eta arkitektura etzegon. Hemen, gero laugarren kursua egin nun Donostian. Gero zabaldu zuten Donostin, eta orain badago, noski oso eskola. Osa, zu arkitektu basa?
Ni ez naiz, ez nuen bukatu. Ez Ez duen TFG entregatu. Antzerkia sartu zantartian eta dena hankazora jarri zuen. Baina margolaria ere, Wikipediaren arabera pintor jartzen du. Pintor, bai, Ramon, jartzen du, dana itxasu. pintor, actor, pintor, escritor español, jartzen du. Joder, hori matizatu behar da, Bueno, en fin, hola, jarrita, eta... Pintor español, esan lik edola. Español, ez du letra larritan jartzen, bai, bueno. Eskerrak. Bai, bueno, gustatu izan, arkitektura badu hortik, diseinutik eta hori, eta beti gustatu izan zait marrastea batez ere, akuarela batzuk egin izan ditut. Erakusketa batzuk ere bai, saldu ere bai, en fin, gaza batzuk, eta, baina, aspaldi ez dut akuarelarik egiten, eta hori bai, marrastu beti, nien izateatzen etxetik, oso rarua da etxetik ateatzea, arkatza eta goma aldian ez du, bai. Baina ondo pintxetozu, Ramon? Ondo pintxetozu? Bueno, esku onxamarra daukat, bai, esku onxamarra. Horregatik izan zu, ondo dihotzea zu arkitekto. Etxean. Bai, eta beti arkatzakin, eta nire gidoiak eta daude azpimarratu arkatzakin beti. Jendeak egiten ditu, normalian fosforito eta hori, bate gustatzen. Zu, a la vieja usanza. Arkatza, a la viejísima usanza. Como toda la vida, a la viejísima usanza sería cincel y martillo. Eta gainera egiten ditu marrazki asko, eta nire gidoia daude marrazkitxoz beteta, eta gainera gogoratzeko gauzak eta egiten ditutola ilustratu ditut nire gidoiak. Iruiten zait, hain sexia edo adibidez. Adibidea. Zer esan behar diezu, abez? Baten bat ikusten duzunean hor kalean, oinez, paseoan, liburu batekin irakurtzen. Baina hori da, horrek emototzu interesante itxuri. Interesante, baina aldi berean ez dakit oso fiatzekoa den. Liburua doilako kaletan. Bai, oso raroa da. Eta honen antzera, baten bat topatzen baduzu trenean, edo banku batean, parke batean, pintatzen, iruditzen zait, hain sexia hori. Guai da hori pintxetiana. Bueno, baina liburua irakurtzen ere... Baina oinez? Osanat irakurtzen du, irakurtzea gustatzen zaiona. Bueno, netzako puntu positiboa. Baina oinez, Ramon? Irakurtzea gustatzen zaiona, Oinez? Bueno, igual ez du beste momentu igual liatuta dago, eta ordu aprotxatzen du. Nola kontzentratzen zara? Bueno, eta gu mobila eskutea baina ez denbora osun be bai. Hola, arriskua da semaforo kotxeak errapatzea, baina, bueno... Zakit ba? Bueno, en fin, norberak egin dezala nahi duena. Igual erakarrego, zeagoa izango da pintatzen da. Hori bai. O arrantzan da, hori polita da. Total, me encanta. Ramon, nik jakin egotena da, zeun nahi izezu beti komedixien, edo beti lotu izezaitxue holan, edo, bueno, ez da beti, badakit ez dala beti, baina askotan ikusaitxu komedixan. Bai, ez dakita gehiago indudan, inditut dramak eta inditut gauza estera batekoa, baina bai, jentean ikuste gehiago lotzen hauela. Ni komedixeaz lotzen zaitxut. Bai, segurazki bai, jende gehienak komediakin lotzen hauela, baina inditut beste gauzak eta behin kazetari batek esan zian, elkarrizta bat nintzian, esan zian, neukala gaiztoen nire bibilbide guztia zehatu zuen, eta nik, inditut batzu gaizto, zango izunik, eta esan zian, segida bat, personaje gaiztoen segida bat esan zian, eta geixenak. Eta ni harritu ditu, egilat, hau, eta beste puntakume hau, eta bestea, eta zu konturatu ez, momentur arte? Bueno, nozkan hola, baina esan zian, badaukazu olako hildo bat eta, bueno. Gaizto aurpegia badaukazu, Eskapa, bai. Ez que nik zuzen ikustot. Bai, hori kontrako esaten diete beti. Bai, baina hori, tipo ona, baina, rekto ipiniko da bena. Rekto, kontuz, broma utxin ere egin. Oixe, bai. Ikuste dut, ez dakit dagoen... Lehen gizik aldi hau da uste zatiaten hori, Baina nik uste dut, eta behin uste dut, igual asmatu dut, edo entzun dut, ez dakit, irakurri nuen, TikTokan ikusi nuen. Zer? Tipo, adibidez, sudurra zorrotza daukan jendeak, ematen duela irudi zorrotzago bat, gogorrago bat, edo sudurra, depende nola daukazun, borobiltxoago bat daukazu, igual jatorragoa, alaiagoa, zure kasuan, ez daukazu sudurra zorrotza, baina ez daukazu ez da ere borobila, termino medio. Ederra, polita. Euskaldunena politxe. Euskaldunena, hori da. Eta igual horregatik
hori nire kriterioa da, claro. Osea, ez dakit... Bueno, sin más, ari nahi sartzen, zulo beltz batean, ni bakarrik. Lorate baten. Zuri ze guzteatzu, Ramon. Zuk alba zendu aukeratu papelen bat, igual ondino ez tozunein, edo izundanetan zuzeinaz identifiketaz ageixan. Identifikatu, nahi gustatzen zait, aktore gehien hori bezala, gauza desberdinak egitea. Enkasiliatzen zaituztenian, alde batetik hona da, ze horako paperak zuri emango izkitzute, baina beste alde batetik denoi gustatzen zaigu, esaten dugu bintzat. Zanetarik egitxe. Eta, niri gaiztuak egitea asko, adibidez asko. Azkeneko haindetena ikusentzunezkoan, Koldo Almando zen hortan. Zeru ahoak. Beste impresentable xamarroa da, zerbait ala suabe esateagatik, eta oso gustora inun, eta nik zetu, politia inula. Ke guai, ke guai. Porazun etorteate burure, Garmendia. Badago Aldezarrean, Aldezarrean badago arraindegi, leheno taberna zeukan, oain arraindegi baten lan egiten du, beretxan arraindegi baten, eta oaindi beti, ni baina bizkara gazteagoa da, baina semia alaba ustetzula, eta hori ikusten zuten hori, eta berak beti nahi, Garmendia! Oaini kaletik ikusten hori, Garmendia deitzen dit, honek, tipo honek. Garmendia! Ze ona. Adibidez, nik ikusi nuen duela gutxi El maestro que prometió el mar, Netflixen dago, eta iruditu zitzaidan oso polita, eta bereziki zure pertsonaia oso importantea, eta unkigarria ez dakit, gustatu zitzaidan pila bat, ez dakit akordatu zaren? Bai, noski, handala gutxikoa da, bai, pelikula polita, personaje polita, tokau zitzaidan, eta oso guztua inun, hori ere oso guztua inun, eta Barcelona aldean, horretu zen, eta gustora. Ke guai. Baukezu holan proiekton bat edo markau zaitxune, edo esatuzune, hau bixotzin daroiet? La Casa de Papelen Logroño. Logroño, hor sare sozialetan, eta nire nahi zibiltzen, eta ez baina, egusi zizkiatzen gauza batzuk, eta batzen el abuelo de España. Baize, hor baizazen dure Garmendia. Baina ono gauza ono bezala el abuelo. Abuelo, vale, baina España, tío. De España zan, España lehin da zan, da España. El abuelo de España. Hoi España, el abuelo de España, zan, denok nahiko genuken, el abuelo que todos Garmendia. Bai. Garmendia eta el abuelo de España. Bueno, sí, alde estea. Ke ona, Ramon. Bai. Ez baina, ez teukezu lan baten bat, ez adosune jo. Einek honuken zerbait, nahiz oso, ingon, Shakespeare, Hamlet, aparte Hamlet egiteko sartuta nao. Baina ez daukatola, gauza desberdinak egitea, eta gero gainea, ez dut binere horako gauza kapritxo horik. Gero etorri zaidana, beti izan da, amestu baino hobea, beraz, hobe zertako amestu, gero totzen zaidan guztia, gustokoa da, eta ia dena. Eta orduan, datorren egin, ondo aldala, oaldik eta ondoen, eta hori oso gauza diferenteak hori polita da. Hona etorten izen aktore askok, haitzetuzkue eukitzen dabela, desegon kortasun bat aktore ibilbidin, zebeti zen dela, igual eitxosule pelikula bat, edo serixe bat, edo antzaslanen bat, eta gero, igual zei hilabete zebez. Edo badala sektore bat, ez daukena ziurtasun hori, zuk zelan bizizezu, hainbeste ibilbide luzeko aktore lana? Nik izan ditut, nola ez, urte txarrak, urte oso txarrak, urte onak, eta denetik, hori gure ofizioarekin ez da erresa, inork ez dauka etengabeko lanik, eta nik gaina izan naiz ezezkoak esateko ere bai, eta emazteak permititzen zian hori egiten, eta ni nahiko sibarite izan naiz ez aukeratzekoa, baina izan ditut gaina urte txarra nikoatzen naiz, urte batzutan otsaila izatezala kritiko, otsailean beti, eta hori emazteak gogorazten dit. Iritzen zen otsaila, eta zerbait bukatuta, eta perspektiban biztan zer ez da, hori zatzala, hola ez, hain ez dago zer, eta boli izaten ditu hilabete batzuk ez zerrein, baina nien ez oso larritzekoa, ni lasai izan, naiz, hobe hola izatea gure ofizioan, berala larritzen bazea, bado jendea, aguantatzen ez duna, eta juten dena beste zerbitea, hasten dianetik gero jarraitzen duten, jende asko bidian gelditzen da, batez ere horregatik, inork ez dauka lana ziurtatuta, bola da, eta gure
ofizioan langabetuen portzentaia izugarria da. Ja. Igual, ez da egite Euskal Herrian zenbat izango, baina igual minimo bat egiste ez dana gehiena. Eta gatxe Gehiena. izan bida hortik bizitze bai dinot, karo. Noski, eta bueno, gu oso egoskorra gea, eta gu, nik uste gaina hori, gustatzen zaizuna, eutxi. Ez larritu, eta atako da mendiko handik. Zurekin konfiantza bali mokazu, atako da. Eta gainera, euskal aktoreak egon badaude, ez dakit horrela den, zuk esango duzu Ramon, baina ez dakit euskal produkzioetan ere aktore espainiarrei edo kanpoko aktorei deitzen zaien euskaldunei baino, ez dakit egoera bat den, hori? Bai, noski, hori, guretzako ez dago, bain gaina film komision eta horako laguntzak lizentzio fiskalak eta daude, eta hori, eta zein nahi da aprobetxatzen hori, kanpoko produkzioak, eta kanpoko produkzioetan gurekin ez dago zer ikusi hundirik. Badirudi eta zine, atatzea kalea, eta horak ikuste dituzu, eta gehienak ez daukate gurekin zer ikusirik, eta protagonista kanpokoa dira, behin olako papel txiki bat hemengo norbaitentzat. Kameo txiki bat. Bai, kameo da gauza importante bat, ez papeltxo bat, sekuentzi bateko papeltxo bat. Orduan, ez da oso faltsua da, egoera ematen du zinema, bai guretzat ez dago asko. Eta... Zelan ikustezuzuk momentu hontan euskal zinemi, euskerazko zinemi? Euskal zinema, egiten da gutxi, baina oso ona. Zetu zer da, hau. Ja, fundamentuzkoa. Kalidadezku. Gu daukagun, hor bago... Hori Euskal Herrixen kontu asko. Harrigarria da, hori noretik esan zuen, Euskal Zineman historia da, mirarien, noizbenkako mirarien segida bat, eta ze pelikula egin dian azken urteetan, ze arrakas izan duten hemen, eta kanpoan, eta hori ikusita ez dakit zergatik ez diraren gehiago egiten, ez dira, badirudi, badagoela hemen talentu pixkat ez, eta, bueno, gero Euskal Zinea ditzen zaio, nire ustez ez da nari, zan gauz askori, esate, zinemaldian, emezortzi Euskal, ez da ia, izango dira, 3, eta zeba, zeba, horrek estadistikak apaindu egiten ditulako, Euskal Zinema ondo dijua, pelikula aurten egin ditu 18 luzemetrai, eta hori zatik zer da Euskal Zinema? Euskal Zinema, berez, printzipioz euskaraz egindakoa da, niretzako... Karo, baina ze konsideretan da Euskal Zinema? Euskaraz egindakoa, bai. Edo hemen produzidu deku? Hemen produzidekoa. Argita garbi izango izu, nik la infiltrada ez da Euskal Zinema nire ustetan. Zuzendari euskalduna da. Nesta pelikula, eta Domingos, eta oso pelikula. Hori da. Domingos, oso pelikula oso ona. Baina ez da Euskal Zinema. Ados. Erakundek zer lagundu behar dute, o zer babestu behar dute, zer sustatu behar dute, Euskal erakundek, Euskal Zinema nire ustez. Beste batzu, baukate, nundik jaso dirua, eta bere merkatua asko zer zabalagoa da. Orduan, esaten dizuna, ze muz dagoen, oso gutxi, egiten dira, hain ez fikziozko, luzemetraiei buruz adibidez. Gero laburmetraiei gile asko dago, eta ez dakinan gero zer pasako dan, ez? Baina hori gutxi, baina oso onak, ze pasatzen da hemen. Proposatu izan balizute zure ideologiarekin batez datorren pelikula batean parte hartzeko, zuk aktore moduan eta lan egin behar duen pertsona moduan, zein izan daiteke zure jarrera kasu hontan? Adibidez, La Infiltrada batean, ez? Gaiarekin ez gatoz bat, edo gaia nola tratatu den, ez zaigu ondo iruditzen, edo... Hori da. Karo, hor zure postura zein da? Bai, era hortako pelikula desentetatik deitu diate, eta ezko asko zan ditu, era hortako pelikula eskaini dizkiaten nian. Eta orain nik ere, nire arridurarako, segitzen, eskaintzen diate, nik dira goza batzuk ez ditudanak egin nahi, eta, bueno, ber handirik ez daukat, eta jendeak askok esaten du, autor batek dena egin behar dula, ez? Eta, bueno, nik ez dut uste dena egin behar dunik. Lana da, bueno, lana. Ja, baina baloripe balori di. Norberan baloripe askotan balorik dile. Bai. Eta, ez dakit, norberak aukeratzen dau noraino, edo zenbat izen. Bueno, aukeratu dezake, aukeratu dezake, ez dago, eskelan gutxi dago, ez daukat aukeratu, bueno, nire lan ez gainezka ebilita. Nahi dunak
ezkoak esaten ere, jakin behar nik uste. Bai, ulertzen Baina dut. zuri adibidez olako asko eskain duzu ez? Bai, eskaini ziaten. Esan like izenen bat. Bueno. Vale. Igual movida da. Movida da. Hemen itxikegu. Bat baino gehiago. Bai. Eta jo batzen ez, antxe autorizai burura, zuek batu ez el maestro que prometió el mar, horra esatzen zen, horrela egiten zuen, Enrique Auker, oso aktore hona da, katalana. Eta arek esan zian, egon zala hemen egiten La Línea Invisible, uste ez da, horako telesail bat, pixka gai horri buruz, etaren hasierako, osea. Eta esatun bera harritu intzala, etorri, eta repartoan ez zegoen, euskaldunik ez da, baten bat igual, gauza txikide bat, nagusiak, eta kideak, zian, katalana, bestia, bestia. Bitxi, bai. Eta bera esan zuen katalana, ez dut, jode, haurako histori bat, Euskal Herriko iragan urbila eta ez dago, aktor euskaldunik hemen? Gaina, esaldi batzuk euskeraz egin arazten zizkieten. Eta orduan, produktu horiek, hori. Eta adibidez otxapellos baskos. Tarteka gabon bat sartu eta miaita eta hori. Miaita, total. Olako kitzela. Eta euskal zine. Eta otxapellos baskos adibidez, zeiritze dukezu, Ramon? Ez da nire guztokoa, hortxe utziko dugu. Horbe, errelatoa beste aldetik kontean dala pentsa duzu? Bueno, baina humorea da baita ere, egia da estigmatizatzen duela pila bat. Euskal Herria ez, Euskadi ere bai? Euskadi. Eta Euskaldunei pintxakue, bueno. Bai, hori da, Euskaldunak, esan diazu, 8 apellidos basko esan diazu. Bai. Zortzia bizan Euskaldun. Bai, gara hartan zaten, joder, por fin los vascos empiezan a reírse de sí mismos. Olako gauzak esan zian, bai, gara hartan, eta hori ez da Euskaldunari buruzko... Horbe ez da aktore Euskaldunik. Nahiz ez da Euskal Herritarrak izan batzuk, Euskaldunen lepotik, humorein, orduan ez da... Baina horbe, Dani Rovira, Clara Lago, ez... Bai, Euskaldunen bat ere bai, Euskal Herritarren bat ere bai, eta hori da. Orduan, eta nire guztokoa. Bueno, hortxe txiko. Hortxe utziko du. Hortxe utziko du, ze ni berotu iten naiz eta... Are okerragoa, 8 apellidos catalanes, 8 apellidos marroquís. Bueno, es que hau increíble da. Eta giro egilonak, aktore honak, eta nahi desun guztiak, baina... Hortxe utziko dugu. Eta jungoa arrosalira. Eta barkatu, eta hor lan egiteko eskaini ziaten. Ole! 8 apellido zen? Noren paperean? Apaiza. Ai, nere mazoren aita, Aitor Mazo izan zena. Hori da. Bale, pegatzen zizun baita ere. Apaiza. Claro. Me encanta. Bueno, karran papela itxe me gauza asko kontatzen nahi naiz, gehiegi igual. Bueno, ondo. Jendeari interesatzen zaio. Listo. Arrosali. Gastroenteritisa baino kerragoa den robota. Listo, helduga Arrosali Natala, eta Arrosali da, Ramon, gure kolaboratzaile robot bat. Bai? Bai, robot bai, zautzen. Eta... Bai. Eta robotak dauke, zer esateko zuri. Hori da. A ber. Arrosalik. Kaixo Ramoncito bonitito zeuzan eure favoritu fly. Niretzako zuzen zara gehiago, edo haupa etxe beste Patrizio, baina gaur Ramontxu zara. Ramonito bonitito. Ramontxu reini. Zer modu zaude? Ni oso ondo zure hemen zaudelako. Idolu zazelako matxi. Gainera, badakit aktore izateaz gaine, zure iritzi ere toki eta eremu askotan ematen dakizula, eta hori ere gustatzen zait zugandi. Izaki Gardena zara. Gaur horri buruz hitz egingo dugu, eta gero, adarekatzen dakizula aprobetxatuz. Aitzik eta Malenek, 3 gauza random esango dizkizute horien alde edo kontra diskurtso bat improvisatu dezazun momentuan. Ie, kaka, lolo, animito eta ondo izan. 1, 2, 3 blau guazen. Agur. Ai, ama, Rosali, bale, ordun. Ramon dago flipatzen. Bai, Ramon da alusineta. Arrosaliaz. A ber, arrosali gauza asko zeitzu. Ez hau zen gauza batzun hartin, izen da, bat, iritzi xe esaten dakizule, eta hori guztetako lasu gandik. Gauza askotan bustezarela. Busti itxeza, Ramon? Batzutan, bai.
Batzutan, bai. Nik uste daukagula guk, pixkat ezagunak geanak, badaukagu boteretxo bat, jendeak entzun egiten digu. Eta orduan, aprotxatu behar dagoela hori. Gauza batzuk, beren alde egiteko, edo bestatzen gozen kontra ez. Orduan, botere hori eukita zergatik ez erabili. Baina sekulo da mutu batzu zozer esati edo? Berkatu? Sekulo da mutu batzu... Batzutan bai. Batzutan bai. Hombre, ze horrek... Ez da oso lagungarri edan zu lanerako, eta hori ez da oso lagungarria, gauzak errexena edo erosoena da, denen lagun izatea, ez da, baina, Honen aurrean, guk Ramon esan genuen. Vale. Nola berak bere iritzia ematen duen, eta guri ere gainera gustatzen zaigu nola ematen duzun, esan genuen, egingo dugu jolastxo bat. Aho bero, esatez zaio bat. Aho bero, Ramon Agerre aho bero, oso ondo. Gure bai nahiko aho bero gara, esango dugu, bai. Bueno, ordua esan genuen, jarriko dizkiogu Ramoni, hainbat egoera, aldarrikatzeko, baina egoera hauek izango dira randomak. Randomak. Izango dira, bak zer den random. Hombre. Vale, orden eguneratut eza. Bai. Randomak, bai. Tipo tontakeriak. Bida, lenguan, lenguan, irakurri nun, harrian, bada, gorka berezi hartua, sondo idazten du. Vale. Eta, apuntatu inun gaina, baliantzi joala eta jendea begiratzen randonkiro erreparatzen ziola jende. Randonkiro? Zerra. Randonkiro. Osa hori euskeratu inda? Randomere gure gana, karri. Ona. Gorka berezi hartua. Euskaltzain diari ez daio gustatuko, Baina Kika Monarriz igual bai. Kikeri bai, Kika enrollatua da. Neri asko. Ba, niri be guzteate. Oso polita. Bueno, eta zertu egin. Bale, orduan, 3 aldarrikapen daukeuz. Bai. Esangotzugu, banan, eta zuk hartuko zu aldarrikapen hori, eta zer itxo hartuko zu eta defendidu inbiko zu. Zuk imaginatu zaudela prentxaurreko batean, hau defendatzeko. Hori da. Edo kontran egiteko, ze badago defentsa eta kontra egitea. Lagunduko zaitu. Espainiaren batasuna. Ez, hain tontoa ez. Ondino randonkiroagoa. Randonkiroagoa. Bale, lehenengo aldarrikapena. Bai, mimetizetan ja. Ez zaila. Kombinatzen ez duten galtzerdiak jartzea debekatzeko lege proiektua. Zuk horren alden bikozu. Kombinatzen ez duten galtzerdia jartzea debekatzeko lege proiektua. Osea, debekatuta dago, galtzerdi desberdinak jantzea. Zuk hori nahi zu. Eman diazue, jarri ezu gauzeiz, munduiko ze gauzeiz zailena, zenik ni galtzerdiak zintzilikatzen ditut, ez da parea ebitatu iten, parea ez gorria, jartzen ditut, bai, zai gustatzen, grisa eta grisa, urdina eta ez zai gustatzen. Baina guain nago, beste nago aldarrikatzeko, bai, ez dago eskubiderik, persona bat galtzerdiak, begiaren, adibidez, kolorearekin, ez di joan galtzerdiak, hori, kartzelara ez daki, baina isun potolo bat jarriko nioke. Zenbatekoa? Ere begien kolorea, galtzerdiak, izan behar du, eta galtzontziloak, ziek uste baino. Zenbatekoa, pronto pago, baina 300 eurotik enitzak egetxiko. Pronto pago 300 euro? Oso grabea da. Oso grabea. Vale, oza, lege baten bida horren kontra. Buf, bai. Vale. Vale, eta galtzerdi oso satarrak eta oso deskombino ekipin izkera igual kartzela eta dana. Kartzela, bai, enuke deskartatuko, kartzela. Jabeen antz handiegia duten txakurren jabeentzako zerga. Hau da. Zerga bat, bai, da por bat. Zerga berri bat. Zerga bat, jabea eta txakurra antza badute, zerga bat, jabe horrentzat. Bai, ze jenduak ez dago buru gabea dira. Nik egon ikusi nun bat, buru soila, ni bezala. Eta zeukan txakurra erabat, baino larru erabat, arras moztua, gaina txakurri arraza hori, ondo zauzen dut, eta hile zoragarria bate, oso zerra. Dena, baina ematezun, arratoi bat ematezun. Eta, hori tipo horrek ez dauka burua. Adibidez, hori ez da, txakurra utzi, eta beste baten antza bali mauka, pues utzi, seguroski zu baino guapo izangoa, utzi. Eta bestela, zerga. Zerga. Pronto pago, mínimo. Pronto pago,
Zein da, Ramon, pagatu duzun multa haundiena? Edo txorra handixena multipinitzuena. Ez dakit. Ez dakit, ni bain ez dakot kotxeik, baina bota ingen duen kotxea, baina ibiltzen itzanean, nola behizian behin, eta beti pasatzen itzan... Abiadura, bai. Ez zai gustatzen gidatzea, eta askar gaiatu nahi dut, eta... Joder, Eta Ramon. rapatzen ez nuen ikasten, nun dagon, laro gehi, eta ez nuen ikasten, eta behin da berriz. No, seinaleak. Behin da berriz. Eta bueno, eta pagatu iten dituen bai. Ez dakazu beste remedioik. ¿Qué remedio? Aldala pronto pago. Bestela Vale. embargo. Bai. Bale, hirugarren egoeriaz jungoa, azken aldarrikapena. Etxeko timbre guztiak doinu pertsonalizatuak izatea eskatzen duen legea. Osea, nik nahiot nire etxeko timbrin baino, ez dakit... Nadie pasa de esta esquina. O personalizau ego marentxu, no seke, ez dakit, Bai. zupentzau. Ba hori gustatzen zait. Bai, ez? Bai. Claro. Gustatzen zait, bai, legez, o bai, gustatzen zait. Aberastasuna eta batek hartzen du klasikoa, beste batzuk, txori baten kantua. Osea, zure timbre adibidez zin izango litzake. Nere hasi izango litzakeen. Bai. Pentsatu ondo, Importantea. Nire hasi izango litzakeen, hola, zaza poli bat izateatik, ez dakit. Errobiren abesti bat. Ole, oso ondo. Ez dakit. Ze kantak dauzka errobik? Errobi dauzka kanta pila bat, dauzka zenbat bost bat elepe dauzka, eta errobi da... Jo, sarrera neukan, abenduan 30ean, ez dakit hau noiz emango zuen. Uzakigu. Joateko, Bitoria joanea ikustea, errobi antzoki baten. Bai. Ke guai. Hori izugarria. Baina emanaldi atea zaigu, nor naizen baneki, Joder. asuta arte drama, nor naizen baneki. Kaguela letxe. Gustora, lanak ati bali bada gustora, bai, bueno. Balako zerbait jarriko nuke, edo Beatles, Beatlesen hartuko. Beatlesak asko gustatzen zaizkizu. Neri ikaragarri. Bai. Beatles da nire bizitzan gure garaik lagun izan dudan taldea. Bueno, 10 urte zibilizian, baina, bai, Beatles eta gero gainontzekoak. Vale. Beatles eta gero gainontzekoak. Beatles guztien artean, norekin identifikatzen zara gehiago? Lehen artean, Paul McCartney, bi aldiz, McCartney? behin ikusiet, Paul McCartney. Ikusi zu? Bai, Nun? Bartzelonan. Bartzelonan, La bai. saludo bizendun. Bai, horixe, bai. Zuzen? Zu, Patricio? What the fuck are you talking about? Te imaginas, ze ona? Eta, kasu ikez. Ze ona. Kasu ikez. Bai. Vale, bueno, arrozalik txiko gu eta elkarrezketiaz jarraitzeu. Zer diogu? Zer diozu? Vale, Ramon, ikusi gu... Utzi trabatzen. Bai, tranquil. Berbazken geu. Ramon, ikusi gu, entrevistetan zuk gauza diferentik esazuzela, asko zinemiai buruz, asko ideologisa kontuei buruz. Berriro hau? Ez. Eta beste aipu bat izen duen, esaten, adizkide arteko gatazkena oso gai unibertsala da. Ta pentsa hone nik. Hori irakorne ban, Euskal Herria irratian esasen dule. Ta pentsa hone nik, adizkidetasunan ingurun txarto pasauzu? Edo lagunen teman? Non esango, ze kontestutan. Pentsatzen nahi naiz izan daitekela, guk artea, oraindik ere egiten dugu, dauzkagu emanaldi batzuk, Bai. artea, Joseba Paulaza eta Asier Ormazarekin, eta hor da, biru adiskiden arteko adiskidetasuna da gaia. Kuadro baten aitzakian, batek erosi dula kuadro bat, eta nola inozu. Jota, ni pentsan kuadrigismoaz konflikto bat edukizen dule. Ez, gaino gaia, hor da gaia da hirukote hori, nola usten dan, pitzatzen dan adiskidetasuna, urtetakoa, bolako tontakeri baten gatik, ez? Kasten dia sartzen eta lertzen da. Pentsatzen kontestu hortan esango nuela, bai, bueno, adiskidetasun arazoak eta zailtasunak eta pitzadurak eta hori, da gai nahiko ohikoa, ez da? Bai, egunerokotasunekoa da. Zein da zure rola pertsona bat ezautzosunin, zelako izeteza? Imaginau, lagun barri bat eitxosunin, edo gentia zau esenin, aktore mundutik kanpo. Zein da zure izaeri? Nire izaera, nire lasaia naiz, humoretsua, akatsak ez ditut esango, ez? Bai, esan. Ez daki, akatzen bat,
ez oso konstantea, ezertan ez naiz, eta igual adiskidetasuna, pixkatatzera begiratuta, adiskidetasuna konserbatzeko edo ez dut igual lan... Eko egiten, ez naiz azarretzen, baino igual lagun berri egite dituzu, eta baino ez naiz asko arduratzen hortaz, ez? Mantentziaz. Lan bat eskatzen du, eta nola beti lagun berri egite dituzu, ez da egit. Ez naiz oso konstantea hortan, ez naiz izan oso hori zaintzekua, ez da egit. Igual lagun asko izan ditut bestela ere, eta ez da egit. Hori zerbait txarra esateatik, bestela dena ona, zuen lagunarteko WhatsApp taldea badaukazue? Bai, WhatsApp talde, bai, kuadrilako WhatsApp taldea. Nola deitzen da, jakin daiteke? Zizori. Zizori? Bai, ze garai bat jute ginen, lehen guain ez gara jute, baina urte hemen jute ginen, ziza biltzea, badago oso ziza zalea eta aditu bat kuadrilan. Nafarroara, ez? Claro. Sakan aldera igual zatozte. Hainaino ez Gipuzkoan gelditzen ginen. Baina hori, zizori taldea da. Vale, Nire galderi da, hainbeste urte olako ibilbide luzi, puntu hontan gatzeatzoan betzik betetako, edo baukezu helburun bat betetako, edo zezatozu jo, igual gazti izanenin, 50.000 gauza nahi zuzein, baina gero ia urtik aurra junala? Ez, lehen ere ez neukan helburu zehatz asko, haunik, lehen esan dizuet, ez neukan, eta guain ere gutxiago. Guainik ere gai sentitzen ez, sasuen hau gauzatzuk egiteko, ez dagoela premia handirik eta ansidea handirik, baina, petxatzen handik ere gauza politen bat egiteko aukera izango dudala, baina ez daukatola gauzaz kapritxo berezirik, ez. Oain nahi zadiz antzerkian, gauza intenso egiten, nor nahi zemaneki oso gustora, baina nekagari ez dakit olako moduko neurri hortako besterik egiteko prestongo naizenik, antzerkian, baina, oain ontan nahi naiz, eta nekatuta bukatzen dut, baina gustora. Dena ematen, Bruce Springsteen bezala, dena ematen. Baina zelan antolatzen da hori, baina adibidez, dinozu, nekagarria zezentzutan, fizikoki? Fizikoki, bai, oso lan fizikoa da, bai. Lan fizikoa da. Altxasura juteko agea. Ez datortean, bai. Ole! Ilortiara, bai. Ze hilabetetan baina? Ez dakit, urtarrila edo otxaila. Bale, ados. Otxaila usango nuke, ez dakit. Nik Ramon galetu nahi nizun, nola ikusi duzun ikusentzunezkoak hasi zinenetik gaur arte, osea, ze aldaketa nagusi ikusi dituzu, porque gauza asko aldatu dira, ez? Ikusentzunezkoan, batez ere dago orain ezin da esan, gara esatzen zera, ez dago aktorerik, ez dago teknikaririk, ez dago gidoigilerik, ez dago denetik daukagu. Ez dago gaitzakirik egoen ez egiteko. Badauzkagu idazleak, gidoigile onak. Zer kontatua, aktoreak, belaunaldi guztietakoak, nire belaunaldetik hasita eta gazte-gaztena, eta dena teknikariak zesanik ez, teknikariak oso onak gainera, oso kotizatuak, Espainiko zinemagintzan eta pelikuletan jutezea, eta daude teknikari euskaldunak, barra, oso onak dira, oso kotizatuak, oso estimatuak, beraz, dena daukagu behar guztia, industria, fiskat faltaz dugu, zara, dirua. Osa, itzakik ez euskal zinema ez posible egitea baliabidea jartzea, baina, giza baliabidea guztia, dauzkagu, baina ez dago itzakirik. Eta lan egiteko moduei adibidez, osea, kontuan hartzen dira gaur egun behar bada gehiago langileen baldintzak, emakumearen presentzia, inklusibidade mota bat... Dena da mejoratzen. Zuk esan dituzun gauza guztiak, bai, soldaten asuntoa, emakumeak gero eta, zorionez, papel importanteak egiten, oain dara urte batzuk etzana gertatzen. Eta kameratzean ere bai, osea... Kameratzean ere bai, ez esanik ez. Zuzendari puestuk. Zinema, oza, pelikuletak gehiena, azken emakumeak egiten dituzte. Lehenguan ikusi nun, Lourdes Iriondo buruzko, oso interesgarria noski nola ez, Lourdes Iriondo personaje bat ezagutarazi behar dana.
zugar importantea izan zana. Eta bai, gehienak neska die, zinegileagoain, oso ondo, baina beste ikuspegi bat, eta aida aldatzen, Esan dezakezu gaur egun behar bada produkzioetan eta zainduagoa sentitzen dela aktorea lehen baino, galdera da, ez dakit? Bai, dena profesionalagoa. Ni jubilazioa egiteakoan erretretan jubilatu nao. Eta jubilatu nao, kaskasa egatu zaite jubilazioa. Erdipurdiko. Lania segitzen, jubilatu nao. Eta, karo, gure hasierako urteetan, zan, betzun kotizatzen. Ni kristo. Horregatik niri txinez gogira eta zenbat urte askatu, ze gutxi. Baina hori bizkaten normalizatu da, sektorean behintzat. Alde hortatik asko mejoratu da. Gare hartan, produktora bat, egitezen un pelikula, gero esagertzen zan pelikula, nun daude, eta batzutan kobratu gabe ere, bai, gelditu geha. Bai, hola zan, bizkate, aventura zan. Ramon, zer esango zeun kixo, gaztetxon bat ikusten badau eta igual aktore izen nahi badau, aktore hasieretan sartzeko asmoaz dauen pertsona bati? Edo aktore izen nahi daben gaztetxo bati? Ze gomendixo? Ba horrela, gomendio, ninez, gomendio manzalea, ikusten, ez gara nahikoa zarrak inori gomendio, sartutakoan, igual hasiko nez, gomendio ematen, baina ez. Jo, baina badaukazu ibilbide poliet bat. Nik gauza bat esan, aktori izan nahi du, nahi gauza guztien gainetik segitu ezala, ez dezala etxi, lehenbiziko problema saltzen danean, eutxiz, gustatzen bazaizu hori, gero, gustoko ofizio bat eukitzea da, gauzaik ederrena izan dezakena persona batek, bizitza osorako hartzea, eta, momentu txarrak, eta estutasunak, eta hori, baina eutxi, ez etxi, buru horra izan, eta ezkenean aktore dienak ez dia izaten asko, batzutan honenak, doai gehien zeuzkatena, buru horrenak, gaude horra ofizio. Beraz, bai, hori, eusteko, ez etxizeko. Eta arkitektura ikasi nahi duen baten bati, zer horri animo esango zeu. Bestea beste gurasoei esan aurratu, bai, ez dia karrera merkeak eta are gutxiago kanpora jomar bat estudiatzea, orduan. Eta batzutan ez da kurso joaten eta olako karreratan, eta baina, bai, karrera polita da, hori ere polita da, eta hori gustatzen bat aurrera. Aurrera, oso ondo. Ba, mezu honekin, amairi mongotzeu elkarrezketian parte honi. Bai, ai, jope. Eta entzulearen galdera. Entzulearen galdera. Bueno, Ramon, entzuli galdera bat bidalduzkue, zutzako. Tranquil, ondino joritza galdetu bidau. Joritza Albertosek bidalduzku, guazen entzutare galdera. Presa du, zerbait dauka, kompromiso. Ja, total. Badu kompromiso bat. Pixauria. Guazen entzuta galderi. Zein da zure bizitzako evento kanonikoena? Nik badaki zein den zurea, tia. Zein. Michael Jackson. Ja, bueno, bai, baina hori askotan kontagot. Ez que Michael Jackson ikusi noan behin. Bai. Ameriketan. Bai. Aha. Osea, zentro komertzial baten. Konta noan hori historixi espaldi. Nazuk Paul McCartney, Michael Jackson, ez dakit, ba. Nik behin ikusi nuen, zera. Eta bezautu nuen Britney Spears. Hostia! Oain esango izan, hau zen. Bagaude. Esan de. Bai, Britney Spears izautu nuen. Nun? Michael Jackson esan dezu, Michael Jackson nahi, baina, bueno. Nun, ni hainitzan egiten mediko de familia zan telesail bat, Espainikoa, mitiku, gara ertan. Hospital Zentral esan nahi zen. Ez, Hospital Zentral berando, lehen zan, mediko de familia, eta nik egiten nuen, azkeneko denborali osoa inun. Eta hor Emilio Aragon zan, produktorea eta aktore nagusia, eta bera Ameriketan debiltzen zan, eta Britney Spears, ja, hasi berritan, eta pixka bat, eta bisita intzion, gurroatzen egin ara, eta aurkeztu egin denak,
eta naiz tu mitxio, zer, Esango nion, bi lau esaldi badakizkitzu, eta, bueno, eta antxetzan gurekin izetan, eta oso gaztetxoa zan, eta bai. Eta zelako bintxan datzu, Magi? Nik ez nekin zein zan. Bueno, Ramon. Hori izan bara. Eta baina, no sabes quién, ez dakizu zina? Britney Spears? Ja, depende urtea. Baina, bueno, ez. Ze fuerte, ze altura. Eta izan zen, Hello Nice to Meet You, eta bimuz. Horako zebetzen izkion, bai. Eta beraz zehatzun? Ez dakit. Hello, Raymond Aguirre. Bai, Raymond Aguirre. Bai, Susan, bai. Patricio. Patrick. Patrick. Qué fuerte, ze altura dauka, más o menos? Ze altura, nik uste txikia zala. Bai, txikia zala, bai, txikitxoa. Ez dakit, ba. Zue bien arteko... Tarteko, zoze? Ez dago diferentzia, Patricio esan nizun, ez dago diferentzia, Ramon, kasi. Ez dakit utzet ikusi biak altamen. Bai. Malenek esango du bat 50 urtzen dudala, baina bat 50, hau, ost. Ba, 15 sentimetra eta hotza zen. Zesa Manuel, que fuerte, Paul McCartney eta Michael Jackson. Michael Jackson oso fuertizan. Ni akordatzen naiz, ikusi nuela behin Urko Aristi peaje batean. Kari, Urko Aristi askotan pasillutan be. Ja, koño, baina 5 urtenek nik usunen eguraldiko Urko Aristi, eta niretzako zen evento kanoniko bat. Barkatu, ez te bukatu. Gehiago flipatu bezazuen, Beyoncé ikusi ere. Beyoncé be? Zer ustez? Broma da. Ez. Egia, alabarekin, bai. Barcelonan. Bera ere Barcelonan. Baina, berane kontzertu baten edo kalein? Kontzertu baten. Koño, uste nuen kaletik. Beyoncé. Bai, esan behar dut, nahi golako bera uso urruti pantalla ikusi gara zu, beste eratzen gizut Beyoncé dan, edo bere lenguzu. Pentso kalin? Pentso bere ez kalin. Bai, bueno, bai ikusi gendu, bai, kontzertu. Me encanta, alabak eraman zintuen edo? Alabak eraman nindu, bai, eski. Bueno, nire aita delitzateke etorriko nirekin Beyoncé ikustera esago izut, Osea, que guai. Que guai, ja. Evento kanoniko, vale, hori da galdera, berez. Nik Amour pelikula inuen, hori kanen irabazizun, Oskarra eman zioten, nik personaje poli bat egiten nuen barruan, eta hor protagonista, eta berekin ezautu nirekin desente, Jean-Louis Trintignant, aktore frantses bat, hiltzan nuen dela ez asko, hori bai kanoniko, hori bai, pelikularen mitikoa da, Amour, Mikael Haneke, jende guztia zine, zale guztia, eta inzina pelikula, nola jota, zemuzkoa da tipoa, eta horako. Bueno, hori ezautu izana, segure amarire asko gustazitzaion, pixaten maite minuta zen pixka bat, gizon horrekin, Jean-Louis Trintignant, zango guapito bat. Vale. Hori, eta nik ezautu nun, neamak ikusi izan nindu berarekin, flipatuko zen. Eta gero, Haneke bera ere ezautu izana, eta horren inguruan, eta Canneseko festivalean egon izana, antxe, horako jendeak eta Isabel Huppert, eta, bueno. Joder, tu! Hori torri zer burura. Baserriko ganbaratik beko pixura erori nintzenean, lurra apurtu zelako, olako zerbait. Bai, Zagit hori balio dezaken. Ni gora pentsean, gatu nintzenin, Bartzelonako gure pisun Donostin entzerraute gatu ginenin, eta ego ginen pioa denpora hor, bat etorri arte, bentanatik sokorro eske garrasike, alako baten etorriaku zen mozos, bezindarixo guztixe, eta errepente zabalduzkoen, bomberuk dana zabalduzkoen eskatzeko dati, da geunken etxi, beteta, igual hogei hausokide, polizixak badize, eta dana, bazima eskatzeko dati, ez izalako zarratu, zebestelan barrutik ezin gendun zabaldu. Jesus. Eta, bueno, total. Hashtag prekarietatea, Bai. Zuna evento desatxe gineako, ja, total. Ni gauza polit bat kontatu, eta zuek... Jateko donken barrun, preparau barri, eta orduan ondo pasau gendun. Izan, heldu Bartzelona, Unibertsitate gara isen, Bartzelonan 5 hilabete pasetako piso bat hartu, eta lehenengo asteburun, Baskarixe preparetan gau ezela, pum, korrientia sarratzen da eskatzeko bat. Eta igual eginen orduta piko horretorri arte, Bentanatik garraz, karo, ezeuen bentanai, ezeuen barrote batzuk eta gu esan. Kartela. Txarto, Evento kanoniko bat,
Podcast hau aurkeztea. Adibidez. Claro. Adibidez. Euskal Herriko podcastik Arrakastatxuena. Eta entzunena. Eta dana. Bueno, listo. Ez dakigu. Bueno, Ai, oparia daukagu zuretzako. Bai, eske podcast arrakastatxuena danez, honek presupuestu duke. Hau ba, netzako. Ez zaizu kafea gustatzen, baina... Benetan, zabiz, bai, karo. Zumitoak hortxe, edo ura, edo nahi duzuna. Zion, mil esker, beha, oso polita. Edo alabari, edo baten bati oparitu nahi badiozu, ere bai, pues perfecto. Bai. Aurdu nabe, mamarko, ez, bate. Bi nahi badituzu, baduzkagu. Hau eta gero bokeioa, mango. Claro. Xubero aldea juteko. Ai, egia da. Bai. Bueno, Ramon, ba, ona xeño, gustora goza. Bai, oso gustora. Hemen beti, eske lehen esan dugu, imaginatzen duzu gonbidatuak esaten digula. Ba ez. Bai. Gustora. Pues claro, Bai. Ontxe jarrikoet, txabalakututakoan, kurrikulumen jarrikoet. Zera! Benetan zabizetik pasantatekoan nahi. Bueno. Ojo. Kaneko festivalean, baina benetan zabiz. Horrek puntuak enduko dizkizu. Jo, Ramon, eskerrik asko etortean. Bueno, Total placer bat, zu hemen izatea. Bai. Entzulei ere seguro asko interesatu zaiela. Seguro. Eta, pues, haiei ere musu bat, gogoratu, pues, iruzkinen bat jarri, like eman, eta datorren astin beste atal barri bat eukiko zue, gogoratu jarraitzea sare sozialetan, esaztu TikTokaz, eta listo, datorren astin jarraitzuko. Izan lizuna, kaspaldiztu guzan. Atzu Wow, zidaten. bueno, eslogan polita. Bueno, depende. Gero, jendeak oso serio hartzen du lizuna izatearena, Ja. eta... Lehen esaten genuen. Lizun, atzo enteratu nintzen, erabiltzen dela esateko hetero. Ah, bai? Lizuna izatea da hetero izatea. Niko orduan. sekulu ez toten zuen, bai, Nik atzo deskubritu nuen. Bueno, bai izan lizuna, baina lizunan zentzu... En plan, zerria. Oinarri xenin. Bai. Hori da. Hori. Hetero ez, izena izuena. Bueno, agur! Agur!